Zer da komunikazio eta publizitate ez sexistarako kode deontologikoa eta autorregulaziokoa? Emakunderen begira aholku batzordearen, publizitate agentzien eta komunikabideen artean egindako lan prozesu baten emaitza da. Agentziak eta edabideak eragile sozialtzaile garrantzitsuak dira, gure gizartean balioak aldatzeari eta transmititzeari dagokionez. Kodearen oinarrizko printzipioak eta horiek garatzeko dekalogoak errespetatzeko eta betetzeko konpromisoa hartzen dute. Legezkotasuna errespetatzea. Kazetaritzaren oinarrizko printzipioak bilatzea, zehaztasuna, egia eta inpartzialtasuna. Ikuspegi inklusiboen alde egitea, sexuan oinarritutako diskriminazioa saihesteko eta emakumeentzat eta gizonentzat garapen aukera berberak sustatzeko. Sentsazionalismoa kentzea, emakumeen aurkako indarkeriaren tratamenduan, beti bereziki errespetatuz eta babestuz biktimak eta horien gertukoak. Aurreiritzi eta estereotipo sexistarik ez erreproduzitzea. Emakumeen eta gizonen gorputza amu gisa ez erabiltzea. Saihestu egingo da emakumeei mendeko rolak izendatzea eta emakumeek gutxiago direla iradokitzea, haien egoera pertsonala naiz soziala gizonekiko baloratzerakoan. Emakumeen eta gizonen arteko oreka eremu guztietan bermatzea, askotariko rolak aintzat hartuta, protagonistan naiz informazio iturri direnean, haien ekarpenak aitortzea eta baloratzea. Emakumeen eta gizonen aniztasuna ikusaraztea, besteak beste, adinari, azalaren koloreari, herritartasunari, sexu orientazioari, gorputz motei, joera estetikoei eta gaitasunei dagokienez. Emakumeen eta gizonen berdintasunaren arloan gizarteak lortu dituen benetako aurrerabideak erakustea. Berdintasuna sustatzea langileen barne kudeaketan. Profesionalek prestakuntza eta sentsibilizazio jardueretan parte har dezaten sustatzea, erabilera sexistak detektatzea eta emakumeen eta gizonen berdintasunaren alde egitea. Egin dezagun berdintasuna. Emakumeei eta gizonei ematen zaien ikusgarritasuna erabakigarria da iritzi publikoaren sorkuntzan.